tirakarkoa. Etengabe heldu behar izan zioten lanari. Otorduak bertan eginez eta eguneroko atseden nagusian ere etxera joan gabe. Eta gizonen emazteek betara zarritan otorduak eramaten zizkieten. Eta hori tenuena zigor handia jasoko du. Apaisak esaten duena bete egin behar dugu. Burriñola ezin dugu itxi. Burriñola izten badugu, diru asko galduko dugu. Galdezaragatik ere lan egin behar dugu. Hori da, jarrai dezagun. Eta
Agur, Jose! Urdinolako jabearen etxera eraman zuten, Elorregira. Han egon zen denboraldi batean. Gero, San Miguel Baselizako aldarean eta handik Legazpiko parrokiara. Urte pasa ondoren, Iruñako gotzaina, urretxura etorri zenean, bere bizita pastoralean, Joan de Agirrek Elizako zaintzariak gertatutakoaren berri eman zion. 1623ko uztailean, gotzaina Legazpira etorri zen. Egunon, zer da hemen gertatutakoa? Igandean lan egin zuten eta begira. Aitaren, Zorearen eta Espiritu Santuaren izenean. Hau igari bat izan da, herendik aurrera maiatzaren 3an ez duzue lan izango, eta Legazpiko jai nagusia ospatuko duzue.